Arratsaldeon ikusentzule. Zaldibarreko Olasar pilotalekuan aurkitzen gara Bizkaiko herriarteko 52. txapelketa bere amaiera ikusteko prest. Finala ezaguna batzuentzat, batez ere jokatuko dutenentzat, izan ere Lezama eta Markina iazko bi finalistak izango ditugu berriz ere aurrez aurre finalean, eta partidu politak ikusteko prest gaude. Arratsaldeon, Aitor Arabiurrutia. Arratsaldeon, Igor. Bueno, iaz amaiera benetan txundigarria izan zuen txapelketak. Bai, aurten igazko rebantxarako aukera izango daue Markinak, eta nik uste dut gogotzu etorriko ziela igezko final horrei buelti emoteko. Finala hastear da, kadeten mailan hasiko dugu betilez, gorriz jantzita, etorriko die Lezamako pilotariak, eta hor dituzue Aiala Uriarte eta Adrian Uriarte, eta Gerriko Urdinez, Markina, Mikel Egurrola eta Markel Calvo. Ze pronostiko ikusten duzu partidunetarako, Aitor? Bueno, egiz esan pronostikue, Markinarren aldekue dala esan aldugu. Euskal Herri mailan pareja fuertenetariko bada. Bai aurrien eta bai atzien pareja oso potenti egin dabe, ondo komplemententat nire. Eta Lezamarrak, Aiala eta Adrian Nebarrebak gatxaunkingo dabe, baina nik uste dut presio barik urtengo diesela. Adrian Uriartek semifinaletan, zean urin kontrako semifinaletan eliminatorizia oso ona aiabala esan deustie, eta nik uste dut presio barik urtengo diesela, eta ia zeiken da bien. Hain zuzen be, Adrian izango da lehenengoko sakea egingo duena, pilota aukeratuta eta Markinarrei eman da. Favorito beraz urdin lehen biziko partiduetan, eta zer esan Zaldibarko pilotalekoa, Aitor? Pelota munduen frontoi oso ezagun, ez? Txapelketa ospetsu bat egin da ben bertan, eta nik uste dut ez tekola inungo misterio, ez inungo tramparik. Pelotaleku jokatzeko oso ona eta ikusteko bebai. Elegante gero. Eta finala hastear da, Adrianen sakeagaz. Pasa lehen biziko sakea, orduan ez da balekotzak. Nik uste dut Adrianek gaur ringo dauena, berak erun bierko dau responsabilidadi, bere parejan, eta saketik hasike saiatuko da, alik eta lusien ataretan, eta arriesgetan, galtzeko gutxi deko, hasi que hori izango da nik uste dut bere taktikie. Egurrola jaso, Kalbok. Edertatzea du Adrianek eskerrez. Larri izan da, baina altxatu hau Mikelek. Bien tartera, jaso, Markelek eta tanto. Adriane ikusi dugu, ez? Komentau dugune. Zikeratik hasi da dana emoten. Eta hori, galtzeko ese barik, arriska bengo dau, eta nahiz eta partidu gatxaunkin, alegin guztizek eiteko asmuekin etorri da. Igartzen da herriarteko final baten gaudela. Lehen da biziko tantotik sekulako porroak. Da nik uste dut hori, Markinarrak igazko porrota badekiela, buruen sartute dekiela, eta seguruenik etxakila astu. Hain zuzen gogoratu behar dugu, iaz 3. partidura arte dena berdinduta iritsi zela, banako horrekin, nagusien partiduan Markinarreko 21 eta 19 joan ziren aurretik, eta Lezamarrek
buelta eman zioten, eta azkenean txapela Lesamara Bai, joan zen. pasan urtien azkenengo partiduen eta azkenengo tantuen esalige. Hogeta banakuekin, orduntxo erabak izan. Lesamarrak eroa bien txapela. Eta hori, markinarrak, bentajia zeldu garren amaierara, ezin izan intxi. Eta igezbe favorito ziren, baina esabien txapela lortu. Adrianek orain txapapera bota du pilota, ikusten egara bai, esan duzun bezala bikoteren pixua bera hartzen ari dela. Bai, aiala, horra aurrean dau, eta, momentuz ez dau pelotari jo. Eta, nik ustot markinarren taktika bai, horra aurrien, lehenengo Adrian Movitzi izango dala, ez? Kantxau arazten, eta gero aurrien ataketan. Markel, ondo luzatuta. Bai, eta fizikoki Adrianek partidu gogorra onkiko dau. Eta luzea bai. Bai, luze inaldiako. Ondo eskerrez orain. Jaitsi pilota Markelek. Ondo, oso ondo. Hor daukera Adrianek. Bikain atzeratu. Botea seiterditik atzera. Jaso alere. Hori ere eramango du. Bien tartera, ondo Mikel. Bai, eta tantu honetan dominatzen, Bai, ikusten da golpea baduela. Bai. Berriz seian botea. Baina eskerrez zabaldu nahian. Mikelek eutxi eta baztertu. Dejada antzeko bat, ondo atzeratu orain Adrianek, airez Markel jaso. Hor dauko. Lautik airez. Sotaman hori, hor ikusi dugu. Eta gora azkenean. Baina izan da. Bai, Adrianek, hori, tantu edo mina dau, baina, gero hor aurrien, zuluek ikustie, gatzada, ez da? Egurrolak defentsi bai hona deko, eta markinarrei lasai ikusten jake. Naiz eta domina egon, lasai da bez. Bikote Lesamarrak ikusi du partida luze egingo zaiola Adriane agian eta lehen da biziko... Bai, nik uste dut beraien botei iruek atxeden guztizek erabili beharko duzela. Batez bolako tantuekin. Olako tantuekin, Izan ere asko gertatzen da herriarteko txapelketetan bikoteren batean norbaitek, bietako batek behintzat pixua handi hartu behar izatea eta... Bai, olako kasuek asko goten di herri artekuen, askotan pareja balortzi begatza izeten da, eta olako kategorizetan, herri askotan, pelotari bat egoten da, edo maila desberdineko pelotarizek, eta, desberdintasun asko goten di, ez? Eta, gaur ikusten dugu. Eta nik uste, markinarren exituen parte bat hori izeten dela, ez da? Azkenien beti dekizela pelotarizek nivela hundikuek, eta asko ganera, kantidades eta kalidades. Bai, igaz alere erakutsi zuten Lezamakoek lan ona egiten ari direla, txapela adibide nagusi bezala, baina egia da, markinak azkenengo urteetan sekulako taldeak izan dituela. Markinarrek badarbi urte asko beti finalan bueltan, eta 2008tik 10 finaletara aldu die, eta 10 horretatik 6 txapelatara da ez. Eta hor ikusten da, ez dela generazio baten gauza bat bakarrik. Urte askuen zier, pelotari asko pasau dizela hortik,
eta nik uste dut etorkizun laburrien behintzet, markina herri artekuen, seguruenik final gehizuten ikusko dugule. Oso esanguratsua da 10 finalde horiena, azkenengo 14 urtetan. Oso datu... Bai, esan dugun, azkenien pareja konpensago asko dekiez, kategorizadan eta hori, beste herri batzutan, urtien arabera eta generazioen arabera, urte egon hauek edo txarra hauek egoten die, baina markinarrak beti dauz hor, beti puntan. Izan be, aipatu duzu, 10 finaletik 6 irabazi dituela eta palmaresean ere, goian daude. Bai, gaur markinarrak irabazi eskero, Bizkaiko herri artekuen historian, lehenengo postuen geratuko ziren. Ermuko taldeak indauze, Ermuko herriak indauze berdin jute, 6 garaipenekin, eta gaur irabazi eskero, lehenengoak jarriko ziren. Aderanek ondo atzeratu orain. Ondo baztertu berriz ere, Markelek jaso. Eta lehen da biziko tantoa Lezamarentzat ondo baztertuta. Eta hasieran aipatu duzun Aitor, orain sakia ondo aprobetxatu behar. Bai, nik uste dut Adrianen dako gaur, eta Lezaman aukeren dako, sakie, tantuek errez eikie, klabi izango dela. Ikusten da oin be pelota saldatu dauela, eta nik uste dut gutxi gora horretara pentsaute joango dela, pelota aldaketie, sakiekin pixkat arriesgau eta ia mineiken dauen. Momentuz pelotekin inungo kexarik ez? Sake bizia, azpitik, ederki jaso du Markelek. Ikusten da pelota desberdin edala, pixkat motel hau da. Bajuagoa, bai. Bai. Baina alan dabe, Adrianek, ikusten da golpea baduela. Kalbo, zazpiko raiatik atzera deko momentu askotan. Ondo baztertuta. Adriani berari ere etza joko meni aurrean ezer egitea eta momentuz atzean ari da lortzen min egitea. Orain zabalean txokoa, dejada barkatu. Aire ikaragarria jaso Mikelek. Orain atzeratu. Eta ezin. Ondo aritu da tantoan zehar Adrian. Bai, tanto honetan aurrean pixkat gehiago jokatzeko asmoa erakutsi dau, baina ez dau lortzen asmatzerik. Ez dau aukera oso garbirik aunki, baina aunkin dauenetan ez totxe aurrean egurrolari, Mikel egurrolari ez totxe min eundirik egin. Halere, ikusten dugu tanto batzuetan lautik zeira bitartan bakarrik mugitzen dela eta hori zati baten ez da txarra. Asko ez mugitzen ez dabilenaren seinale. Bai, hori da. Ondo baztertua jaso, Markelek, horrare itxi Adrian. Oso ondo luzatu du hor. Eta hor gora. Bai, eta, urdina ja saspi eta bateko emaitza, eta, ja zuloa hunditzen doaz, baina esan behar da, tantuek pelota haute doizela. Naiz eta ondino sortzi tantu jokatu guztire, partidu gogorra da bila izeten.
Bai, hori agian luzera ez da izango ona Adrianentzat. Ez dakigo eutxiko dion, eusten badio ona izango litzateke partiduarentzat. Baina momentu zazpita batekoa dago markagailuan eta agintea Markinarrek. Ondo atzatu orain Adrianek. Jaso Markelek. Bai, eta Markel Kalbori be ikusten jako inungo prisa bari jokatzen da biela. Atzetik lasai, pelota ipintzen bakarrik doia. Eta oraindik ez da soltetan hasi. Ez dakit eskuetatik edo justo samarribiliko dan edo... Ez dakit, baina egia esan duzuna, ez dute inungo presarik. Bai, nekarekin Adrianek utz batzuk egiten. Bai, hori da. Azkenien pixkat epe luzera jokatzen da biz. Badakizi Adrianei partidu oso luzen goiakola. Eta bera bakarrik jausiko dala, seguruenik. Orduen hori, tantuek eutxi eta arrisko barik. 8-1 Markina aurretik lehenengo partidu honetan, gero juvenilak izango ditugu eta gero ostean 3. partiduan nagusiak. Ez dakit hurrengo 2 partidutarako zer ikusten duzun? Bueno, Markinarren aldeko joera, ez? Lehenengo 2etan nahiko nabarmen, kadete mailan eta juvenile mailan nahiko nabarmen. Eta esan bar da, nausien norgehiagokan baja garrantzitsu bat dekogula gaurko finalean. Lesamatarren taldeko Goier Ormaetxe, batez be Bizkaia mailan eta afisionatu mailan punta-puntako aurrelaria danak. Lesino bat aunkin jauela eta ezin izango dauela finalean parte hartu. Eta Lesamatarraia berez be gatz eukien, baja honekin, ondinoko eta gatz hau eukingo dabe, baina 3. partidu horretara lehenengo bizirik heldu behar da. Ormaetxeren lesiorik ezean, iazko partidu bera ikusiko genuke nagusien mailan. Alde batetik Markinatik Agirre Amaioa eta Ibarlozak jokatuko baitute eta Lezamatik Ormaetxek jokatu zuen iaz, aurten etxe dago, eta atzean Bilbao. Bai, egiz esan ikusteko eta pixkat neutralak garen ondako, politia izango zen 3. partidu horretara heltzie, ez? Igazko rebantxa gaitik, ez? Pelotaritzek kasu honetan aurtenetxe jokatuko zaban, Inigo Urtenetxek. Baina nik uste dut eurei be jokatzeko partidu oso motibagarri izango zala. Eta batez be, hori, txapela jokuen egon eskero. Egia esan sekulako amaiera eta finala izan zen iazko 3. partidua betea, emozioz beterik. Esan dugu emaitzarekin zer gertatu zen, baina jokoz ere, bertan egon ginenok, maila handiko finala ikusi genuen. Bai, uste dute, eskenengo partidu horretan partidu luzi izen zala, ez? Emaitzak berak esaten dau, ez? 22-21, baina hori, partidu oso borrokatu, eta final batei gehiago ezinako eskatu, ez? Azkenengo tantuen erabaki izana. Bien bitartean Markinarrak 11 tantora arte iritsi dira. Lan erdietan 11 eta batekoa da markagailua. Urlaen sakea azpidik. Eta noreño. Gora joan zaio, Adriani. Bai, eta egiz esan, gora joan jako, baina Adrianek berak be aipatu behar da, gerrize oso ondo sartu ditzela, ez? Eskuene oso ondo sartzen dau, ez? Eta, naiz eta gora joen, positibo da hori. Orain ederki erantzun dio.
aire sartu da hor, Mikel. Bai, eta Markinarra epe, batez be Gurrolari ikusten jako, lehen Kalbo aipatu dugu, baina Gurrola be, bere pelotak ondo selekzionatan da biela. Ikusike markagailu eselan doien, eta igual beste partiduren baten, gehitxu eusartuko zan, baina ez, estabil jokuen asko sartzen. Eta batez be aurrien, estabil asko jokatzen. Orain hasi da pilota luzatzen Markel. Gero Mikel sartu da jokuan eta zabalera joan den pilota hori ezin eraman Adrianek. Igartzen zaio, arpegian, pixkat nekea somatzen hasi zaiola. Bai, azkeneko tantu honetan ja, igartzen jako. Bigarren atxeden aldiare erabili dute Lezamakoek lehentxeago. 13-1 Markinaren alde. Sake ona. Ederki eraman da. Lauan barruan dauzdanak orain. Bai, ez inork atzeratu. Bipar efektuarekin ederra, eraman, eta tantoa Markinarentzat. Bai, suerte pixkatekin ikuste dut. Hor Ormabikoa ona izan da. Abiadura pixkat falta izenako eta Egurrolak ez dakit hor zer egin gure izen dauen. Ez dakit kortadaren bat, baina etxako ondo urten. Eta ez dakit, txapa bestau urruin jaunkin. Ez. Azpiko txapa. Baina berdean jarri du eta balekoa. Bai, azkenin hori da balio dauna. Baina orain Egurrolari be ez dutxegu airez eta oso abile da. Bai, txokuen eta gantxuekin. Eta ez dutxegu ikusi ondino. Azpetik izakea, ondo baztertuta jaso Adrianek. Hasi da luzatzen pilota Markel. Bai, pixkanaka nik uste dut Adrian beruntz joendan enien. Bera igual pixkat gehiago soltatzen hasi dela, bai. Lehen nahiziko puntu hau, badak pixkanaka badoa Markina alderantz. Pazientziarekin lorturiko puntua izango da. Ez dute askorik mugitu aurrean, ez dute behartu gehiegirik, baina nekearekin bakarrik Adrian oso behartuta dago. Orain gora joan zaio. Bai, eta gatzi izango dute, markagailua txukuntxea, bai, ez? Azkenien olako egoera baten, askotan buruen eukiten dagoena pelotariziek, izaten da, pixkat markagailue alik eta gaizen txukuntxie, ez? Eta hori ben ikustot gatza onkingo da bila. Baina, herri artekotan askotan pasetan da, ez da? Diferentzia handiko partiduek urteten die, eta... Bai, esatera ninduan, Aialaren papela oso zaila dela, oso zaila. Bai, ez da erraza.
17 tanto jokatu diez eta ondino ba hori, pelotakarik joguarik jarretzen dau. Eta bai, ez da erraza. Eskerrez ondo luzatu alturarekin, airez jaso Adrianek. Orain aukeraren bat edo ondo luzatuta Eskerrez. Bai, eta ipatu behar da, finalak be sortu dauen pixkat espektazio, ez? Gente desente ikusten dugu. Bai, gente asko torri da gaur Olasar pilotarekura. Ez bakarrik Lezama eta Markinatik. Ez. Beste inguruko herrizitako gentiek, bai. Ikusi dugu Zaramotik etorri izan direla, Jurretako batzuk ere ikusi ditugu. Bai, gente nahikotxo dago, bai. Izan ere herriartekoak beti sortzen du pizgarri hori eta... Bai, txapelketa berezi iziten da, ez? Azkenien zure herriz ordezkatzen duzun txapelketa bada, eta nik ustot hori beste berezitasun badekola, ez da? Bai pelotari zentzat, herri zentzat, lagunentzat, ez? Beste talde espiritu bat begoten da, eta nik ustot, txapelketa oso polite dela, ez? Markinarrak esan dugu, azkenen gurtietan, Bizkaia mailan jaunda jabe dizela, eskuzko jokuen, eta, Lezama be, naizta azkenengo urtietan barriro be, pizkat berpiztu dan, herri historiko bada. Lau txapeldekoz Lezamak, gaur irabazi ezkero bosgarrena lortuko zaban, eta Bizkaia mailan pelota munduen oso herri importante bat. 17 bat dio markagailuak, atxeden aldia eskatu dute Lezamakoek eta altxatu dienean txaloak entzun ditugu animatu nahian bikote gorria. Zaila da gero markagailu honekin animoak eta altxatzea, baina tira, behintzat zaleek partidua ikusi nahi dutenaren seinale da eta animatzeko gogoa etzaile falta. Bai, ondo gozan beste tanturen bat edo beste iki, Lezamako saliek pizkate ilusinue pizten jakien, eta bigarren partidure beste motivazio batekin heltzeko. Sake oso zaila eraman orain Adrianek. Eta orain oso ondo sartu gerria eta atzeratu. Bai, orain aukerako deko. Adrianek badaki aurrean espadu pilota atzera egin behar duela, Bai, azkenien tartea sortu bidau, ez? Markel Calvo atzera ekarri bidau, gero aurrien leku gixo egiteko, ez? Tantu amaitzerak orduen, baina ez da erresa. 19 eta bat, partidu amaierantza doa, bigarren partiduko pilotaria gaungo dira prest jadanik. Ikusiko dugu nolako partidu ateratzen den bigarrena ere. Baina bitartan lehendabiziko puntua Markina alderantz joango delakoan. Orain aire sartu eta ezin iritsi Aiala. Bai, uste dut hori dela nabarmentzekoa, ez? Badakiela zer egin behar duen edo behintzat egin behar duena ez duela... Ba, eta hausarta da, gero.
dejada. Pixka desesperatuta edo. Hogeita bat markagailuan azken sakea egingo du Mikel Egurrolak. Sake ona. Ondo aztertuta bai. Ondo Ederki errezta. jasota Adrian. Aire sartu eta tanto. Hogeita bat lehena biziko partiduan, lehena biziko puntua Markinarrentzat, urdinentzat. Eta, bueno, historio gutxi izan duen partidua. Bai, pronostikoak bete dabez Markinarrak. Inungo arazori barik irabazi dabe, eta, bueno, hasikerako tantuetan egize da, bueno, Adrian Uriarte fresko egonda nien, bueno, lan pixkat egin biherri zen da biela, baina, bueno, inungo arazori barik, lehenengo puntue, Markinara erun dabe. Lehen biziko puntua Markinarrentzat beraz. Orain bigarren partiduan juvenilak izango ditugu gazteak. Baina aurretik elkarrizketa bat egingo diogu garaietako bati, Mikel Egurrolari. Gaur partidu sendoa egin dute bikote Markinarrak. Mikel, zelan ikusi oso partidua barrutik? Bueno, azkenien bazik egin duen Adrianek bera bakarri zeiatuko zola, eta bixo kontra ez biliko zola, ez da? Orduan, asko arrizko barik, segi joak zegin du sendo gomien dule, eta bastante urtezko bai. Bai ez, bueno, igezko finala hankingo zen duela buruen, suposatzen dut, eta horrepe motivazio emongo zuen ez, gaur partidureko, eta... Bai, bueno, bazik egin duen ezela final bardine, buskedatzen egin ja juvenietan dau, baina, bueno, bai, bazik egin duen arantza hori, eta, bueno, erdi atea hau. Lehendabiziko puntua lortuta, zuek lasaitasunez ja, agian oin espektazio handiaekin ikusteko bi partiduak. Bai, nik uste oina puntua lortute akatza ondixe egomiko zala beste puntua testotateko partidu izan, baina, bueno, ez da zerrein handiek eta segimikoa. Bale soizonak. Eskerrik asko, Mikel. Partidu serio egin dute bikote biek. Adrianek ali izan duen modutik saiatu da bikote urdina mugitzen eta bikote urdina burua galdu barik Markinarrentzat lehendabiziko puntua eramanez.
bueno, bueltan gauz barriro. Juvenien partidue hasi aurretik. Eta lehen aipatu moduen, bueno, bigarren arratsaldeko bigarren partidu honetan be, bueno, Markinarrak urtengo die favorito. Eta batez be, bueno, eskenien pareja konpensa hue dekilako, ezta? Bueno, Anartzi Barlozak eta Jokin Alvarezen jokatuko dabe. Markinarren partetik. Eta Lesamatik Bitor Gomez eta Aimar Busquet. Eta, bueno, ikusi bierko da. Aipatzeko, Lesamak eta Markinak final honetara heldu aurretik haunkin jabien ibilbidie. Bizek be, final laurdenetan hasi zabien euren ibilbidie. Lesamak lehengo ronda horretan, bueno, Santurtziko taldien aurka jokatu bierreko eliminatoritza hori, bueno, saban jokatu eta, bueno, 6 utzekuaz aurrera pasau zaban. Eta Markinak aldiz, bueno, lehengo jornada horretan, Zornotza irabazia ban, bost eta bateko maitzekin. Eta semifinaletan, bueno, pixkat estutxo juen ziren gauzak. Lesamak, bueno, oindala urte pare bat garaia izen zen zean uriri, 4 eta 2 irabazitzen. Eta Markinarrek, euren inguruko herri baten kontra, Munikibarren kontra, bueno, maitza bardinekin, 4 eta 2, finalako txartela lortu zabien. Eta, bueno, hori izen da, 52garren herri arteko, Bizkaiko herri arteko txapelketa honetan, bueno, haunkin jabien ibilbidie. Ibilbide hori eginda behin, Zaldibarren elkartu dira herribiak. Lesamatik Bitor Gomez eta Aimar Busquet esan dugun bezala. Bitor 2004koa da eta Aimar 2005koa. Eta Markinatik antzerako. Aurrelaria 2004koa eta atzelaria 2005koa. Anartze 2004koa da. Eta Jokin 2005koa. Ez dakit adin hauetan urte bateko aldeak eragin dezakeen, ez? Bai, beti egoten da, bueno, gorputzen garapen hori, bueno, adin hauetan hortxe prozesuen egoten die, ez da? Ondino, bueno, batzuk garatzeke, beste batzuk garatute. Eta bai, izaten da aldetxoak egoten dire, baina, bueno, holan begira baten, bueno, 4 pelotari zebe, fizikoki, ikustinak, ez da? Bai, adinenako eginak. Bai, aurreko partiduan be, bueno, naiz eta 15-16 urteko gazteak izan, bueno, fizikoki arazo barik ikusten jakien. Ez dugu aipatu, baina lehendabiziko partiduan 3-4 pasatu behar zuten kadetek, oraingoan nagusien mailan bezala 4-4 pasatu beharko dute. Eta bigarren partiduenetarako ere, urdinak favorito. Bai, bueno, nik uste Lesamarrek partidu honetan aukera gehitxo aukilek izela, baina bai, bueno, berez ez deukie partidu erretza, eta, bueno, euren jokutik dana atara bierko dabe, 3. partidure bizirik heltzeko.
esan dugun bezala jente desente etorri da jaialdia ikustera, finala ikustera. Merezi du, iazko finala aurrekari bezala izanik. Bai, nik uste, markinarrak, bai pelotarizek, bai herriko jentie, bueno, iaz jasotako porrot mingarri horrekin, bueno, gogu egin etorreko ziela, ez? Gogoratzen dut, iazko finalean, bertan izan nintzen ikusten, azkenengo tantoetan batez ere, sekulako horroak herri batak edo besteak tanto egiten zuenean, hori ederra izaten da. Bai, hori da, herri artekuen hori, sarma berezi hori izaten da, ezta? Bi herri bata bestien kontra goten diesela, ezta? Eta, bueno, herri asko, oza, jente asko implikitan da, ez? Eta final baten modino gehiago. Eta, bueno. Zu herri arteko batzu jokatuta zaude, Aitor. Zer sentitzen da kanpoan jokatzen denean, beste herriaren frontoian jokatzen denean? Bai, azkenean zure herri zen izena alik eta hobetuen itxi gure dozu, ezta? Alik eta gehien defendi du, ez? Eta, bueno, gero arrotasun hori haunkiteko. Eta, bueno, azkenien talde baten partaide zara eta gauzak alik eta hobetuen eiki gure dozu eta beste tentsino bat, igual egoten da, ezta? Askotan eliminatorizitan eta bueno, tantuek importantzi jaukiten dabe. Empatera heldu eskero, bueno, tantuek kontetan dabe eta tantu danak die importantiek. Gaur berredinketarik ez dugu izango, gaur 2-1 edo 3-0 irabaziko du bitaletako batek. Bigarren partiduarekingo dugu, gorriak aurkeztu dituzte, Lezamakoak, Bitor Gomez da Aimar Buskete lehen esan dugun bezala, eta urdineletik Anartzi Barlos eta Jokin Alvarez. Zein izan daiteke agian partiduenen historia? Bueno, nik uste dut markinarren bikotetik Anartzi Barloza, bueno, bastante ingerreko pelotarize da, ez? Sakau ondo iken dau, bizi erabiltzen dau pelotie, eta nik uste dut bera ebitau bierko da biela Lezamakuek aukerarik haunkitxe gure badabe. Nik uste dut joku atzien pixkat kargau biko da biela, ez? Eta ia, bueno, Jokin Alvarezek, bueno, zelan erantzuten dauen ikusi, eta igual, markinarrek, bueno, ez dakit, pasadan urteko mamuek etorri aldiakez, eta igual presiño pixkat etorri aldiake, eta ia Lezamatarrek, Lezamarrek hori aprobetxau alda bien. Ez ditugu aipatu, baina herri artekoetan ere garrantzitsuak izaten dira botileroak. Pilotari gazteak nolabait emozioetatik eta pixkat urruntzeko eta partidua gehiago zentratzeko eta egin beharrekoetara zentratzeko gaur lanak izango dituzte. Bai, bueno, markinatik pei urguna barrenetxea da dekogu. Bueno, urte askuen markinako pelota eskolan eta lanien dabiena, eta Lezamatik, Ander Kastresana, eta botileruek, zuk esan duzu moduen, olako adinetan, eta finaletan, batez be, importantzisa handiz jaukin aldabe. Sakea berriz Lezamak eskerrez atera du Bitorrek, hasi da bigarren partidua. Ederki atzeratu du Aimarrek orain. Eta tanto! Eta nik uste dut Lezamarrek biher da biela hasiera on bateikie, eta alixen eskero, bueno, lehengo tantuetan, bentajatxo bat hartzie, ez, pixkat lasaitzeko, eta, bueno, hortik aurrera, ikusi, markinarrerek zelan erantzuten da bien. Lehen da biziko tantoetan behintzat, ederki atzeratu Busketek pilota, altuerarekin, eta gainera aztertuta. Ikusiko dugu, zertan datzan bigarren partidu hau. Badoa sakera Bitor.
traba egin dio pixkat Anartzek, orain ederki atzeratu du, botea seiterdik atzera, eta ez zinera Aimarrek. Bana. Bai, hor ikusi dugu, ez? Anartzi Barlozak, erakutsi duzku pixkat bere kualidadiek, ez? Bolea ondo erantzun dauzakie, eta gero, hor aukerako haunkin dauenien, pixkat Busquetekin trabain jau aurretik, baina aukerako haunkin dauenien, ondo luzetu dau, eta banakue. Pelota saldatu dabe, Markinarrak. Bai, ikusiko dugu, ze tankea daukan pilota honek. Bai, Ibarlozari pelotie bisi bilti guzteten jako, eta pelota bisitxu atarako zaban. Ondo erantzun du airez hor. Ikerrek, bien tartera oso ondo, jaso Aimarrek. Bai, eta pelota hau... Bai, nabaritzen da. Bai, harina bibiltzen da, bai. Bizeagoa dela, bai. Atzeren artean norra gintzen den tanto honetan. Ondo utzi dio Aimarrek. Aire sartu Anartz. Jaso Bitorrek. Eskura daukan Hartzek. Eja eta tanto. 2-1 aurretiko urdinak. Tanto polita ikusi dugu. Bai, momentuz arratzaldeko tantorik politena ikusi dugu, ez? Ederki sartu da hor esker gantxoz Anartz. Ederki behartu du Bitor. Eta gero aurrean eskura izan du tantoa. Bai, kontuten haukin Bitor eskertizi dela, ez? Horre gantxuekin eta, mina asko inaldotze. Eta Ibarlozak, alegin duko da. Eskuma hori topetan. Sakea indartsua oso. Orain ere bien tartera, ederki Anartz. Bai, eta beti pelota bisi. Pelota bisi erabiltzen dago, ezta? Eta sekretutariko bat, hori zeten da. Pelota bisi erabiltzen badozu aurkarizek ez teko hainbesterainoko denporarik. Eta hor, bizien tartera bota dau, eta ez batak ez bestiek. Horrelakoak aurrela entzat, atzela entzat ez dira bat ere errazak. Bai, hor atzelari... Bata pasa egiten du beste... Atzelarizek agindu behar dau, eta nik ez dotentzun ez ebez. Egizi dabe bai bastante atxin egon dala. Eta hori, azken finean bada aurkarien errua ere. Anartzek golpea duen ezkero, atzelariak batzutan pare bat pauso atzerago egon daitezke. Bai, azkenien Anartzek pelota atzera errez bota aldau eta danetik inaldau. Horain jokinek pilota ezin altxatu eta 2 eta 3koa markagailuan. Pilota berri salatu dute. Ederki luzatu du, ez dakit hor... Bai, dudaku izan da. Bai, Mar Busquete ikusten jako, ez da? Atzelari eskubi ondeko zene atzelari zedala, ez da? Ez dakit komeni ote zaion Aimarri ere beste pilota bizixagoa. Ez dakit zer deitzozu. Bai, hasieran aipatu dugun, ez? Pixkat Anartzi Barloza ebitau behar dabe, ez da? Aukerak izateko, eta Anartzek bera be, bestien pelotakin mina asko inaldau. Eta izan leike Alvarezeri beste pelotakin min gehiago ikie. Momentuz orain ere ezin izan du eraman jokinek eta berdin, 3ko berdinketa daukagu markagailuan. Ikusiko dugu, ea agien atzean egon daiteke gakoa, ez aurrean
bereziki. Ikusiko gu nola erantzuten duen Alvarezek. Ondo, Aimar. Bai, momentuz ondo ikusten jako, Busqueteri. Hor lurrera joan zairo. Bitorri, txapapera. Bai, ez da ondo neurtu, pelota horrek ez diez erresak izeten. Ez da ondo neurtu eta ganera pixkat horre pelota zabaltzen joan da, ez da iruten bakarrik joan. Eta txapaspire joan. Eta lehen aipatu duguna, Peio hurbildu zatzai bi pilotariei eta gauzak harri esan, nola jokatu. Bai, Peio Markinako taldien, bera da pixu gehien dekon naiz eta pelotan ez jokatu, pelotari ez izen. Bere palmaresak dana esaten dau. Bai, gero. Sakia indartxu bat anartzek eta Aimarrek ezin eraman. Ezkerrez garbi atera zaio, baina bizi sakea. Bai, diferentzia handixe dau, ez? Bi peloten artien eta tantotik tantora, importanti izaten da, ez? Distantzia horrek hartzi, ez? Pelota batekin, urrengo tantuen bestiekin, eta pixkat. Erki baztertua, oso zaila, eta berriz hau sake oso zaila eramateko. Bai, sake oso ona. Azpitik ataratekue, azkeneko momentuen baztertuen ja, eta sake ona. 6 eta 3. Berriz ere badoaz Markinarrak irutantuko aldetxoa atara dute. Azpitik sakea, bikain erantzun orain Aimarrek. Ondo eskatute. Eta Jokin Alvarez ez dau gustora, Nik ere ez dut hori altxatu baina goregi, alboko eskerparetan goian jodu. Ez dakit urduri xamarrezote dagoen. Ez dakit eskumakin estabil gozatzen asko eta bai, pixkat beretako pixkat presiñoko partidu da. Bai, badakite partidua irabazizkero txapela Markinara eramango dutela. Eta bai, eragin dieza joke bai. Bai, anartz berabe konturatu da eta bere lagune animetan dabil. Aire sartu nahian horran hartz, ezin. 5 eta 6. Gorriak berriz ere batoz hurbiltzen ari dira. Bai, Lesamarrendako importanti, ez? Partidu beti distantzia askorik esaunkiki markagailuen eta Markinarrak alde hundize esataratie. Alde hundizekin Jokin Alvarez berabe lasaitu ingo salako eta importanti izango daurendako, beti hor egotie. Azkeneko momentu arte. Berriz ere gora jantzaio Jokini eta segina jarri da berriz ere markagailua. Esan dut, agian Jokinek presioa izan zezatekela irabazi ezkero txapela lortuko dutelako, baina Lesamarrek derrigortasun erabateko daukate irabazteko. Bai, Lesamarrek ez partidu hau irabazi beharra deukie bai ala bai, ezta? Agian presio handiagoa. Bai, baina nik uste dute hasieran aipatu dugu moduen Markinarrak urten dizela favorito. Eta presioa bietako batek aukiteko, Markinarrak aunkingo daukiela. Jaso Jokinek, eskerrez, Bitor. Zabalerantz baina kanpora.
7-6. Aurretik berriz ere Markinarrak ezin aurrea hartuta Lesamarrak. Bai, eta igertzen da, nik uste dut pixka tentsio puntu bat eukiela, ez? Badakizi partidu hau oso importanti dela. Eta fallo bastante ikusten gabiz, eta nik uste dut tentsioen eragine dela. Anartzek bizi atera eraman Bittorrek airez. Ondo eskatua hor. Oso ondo atzeratu da baztertu. Eta tantoa Markinarraek. Oso pilotaka da ona Jokinek. Bai, onguen gozatuen jau eta batezbe baztertu, ez? Batezbe baztertu. Gustot hor Anartzek be asko behartu daue Busquet, Aimar Busquet. Eta gero Jokinek ondo aprobetxau dau, ez? Eta nik uste dut ondo etorreko jako latantu hau. Sortzite zei doiez, eta nik uste dut, ondo etorreko jako latantu hau pixka lasaitzeko. Gorputza dira azpenetan behitzat igartzen zaio, Utxe egin duenean hor panetari golpea jo, eta bere buruari ere eta nik uste animatu nahian, eta orain tanto egin duenean... Nik uste dut gauza positiboekin geratu bidala. Ez dau hasiera hona unki eta 8-6 aurretik doie. Orduen... Piskat, Orain ederke atzeratu Aimarrek. Oso ondo orain Jokin. Bien tartera, Anartzek. Zabaldu pixkat, Aimarrek berriz ere aukera. Oso ondo luzatu eta baztertu. Eta Jokinek ezin. Aimarrek izan ditu akats batzuk, baina ematen ari zaio pilotari. Bai, ematen dabil eta, baztertzen be ondo dabil. Eta bere lagun Bittor nik uste dut bai, ondo zuzentzen dabilela, ez? Atzelari batekin bidauena, ez? Atzetik eskatu, atzetik aurrera joen. Alik eta pelota gutxien fallau, eta, aukerako pelota dauenien, pelotari emon. Markinarrak favorito, baina momentuz partidua bizi, 8-7 eta egia da ikusten ditugula agian partiduko giltzak edo gakoak izan daitezkenak, baina pareko esan behar daudela esango nuke bikote biak. Bai, danak asko esetzen die. Eta badakizi zein dan bakotxan punto fuertie eta ahultasunek badakizie, zentsu diezan eta oso ondo esetzen diez. Markinako botileroa joan zaio epaiaren gana, atxeden aldia eskatu dio eta eseri dira lau pilotariak. Nola ikusi duzu hasiera, Aitor? Hasieran ikusi dugu, ez? Ibarlozak beste martxa bat deko, beste abiaduro bat emoten dutze pelotieri eta jokuen sartzen da nien, pixkat Lesamako bikotie pixkat dantzan jartzen dago, ez? Eta bera jokuen espada sartzen, Aimar Busquetek esteko bizitasun hori, baina pelotie ondo gozatzen dau, ondo luzetzen dau, eta bera nagusi da atzien. Orduen nik uste dut batezbe saiatu bidie, Ibarloza jokuen sartzen existie, eta gero alik eta faio gutxien ekie. Altxatu dira berriz ere lau pilotariak, 8ko berdinketarekin daukagu partidua, sakea Lesamarrek aurretik jartzeko aukera. Momentuz bakoitzak bere pilotarekin mina egin du. Eta Bittorrek hasieran sakatzen arazo batzukin ikusi dugu, baina oina azkenengo sake bizek luze atara dauz. Eta pilota Markinarrak atara dutena, ez da? Bai, hori emoten dau.
aire ondoan hartzorain lagundu nahian, badu Aimar berriz ere, orain ez du gozatu, baina gaizketorri zaio Anartzi eskura eta postura behartu xamarrean lurrera joan zaio pilota. Aurretik Lesamarrak. Bai. Nabaritzen da, beste tentsio bat dagoela baita esalen artean. Bai. Ikusten da, berdintasun bat edo badagoela eta... Bai, partidu honek, gauza asko erabakiko dauz, eta ikusten da, bai, beste tentsino bat igerten da. Eta Bittor bai, ikusten dut, aurrera joateko goguekin, Hor pare bat biderre gantxora sartzeko bidien egon da. Ez dago aukerarik haunkin, baina nik uste dut Bittor bari jogatu bidaula. Eta aukeri edeko nien, Nartzeri aurrien. Atzeratu orain Bittorrek, Jokinek jaso eta baztertu iaia. Gantxoa Nartzek, ondo jaso orain Bittorrek. Baztertu ganera. Ondo Jokin, bai. Ondo Jokin. Ondo gozatu dau. Ondo doa hormara eta tanto. Bai, hor Jokin Alvarezek eskerrakin asko sufritzen dau, pelota hau eramateko esan, baina ikusten da eskerrakin konfiantza askorik ez tekola. Eta Lesamarrek hor dauki zulo bat aprobetxatzeko. Eta markagailuan ere, bitantuko aldetxoa, lan erdetara heltzen ari gara eta lehia estua ikusten dugu. Bai, uste dut lau eta utxeko partziala daruiela Lesamarrek. Bai, hori da. Eta... Gantxoan sartu da, baina ez du bat ere gozatu, ondo atzeratu duan Hartzek, asko behartu Aimar, jaso! Bederatzi ingurutik jaso du pilota, orain ederki emana altuera eta larri izan da hori gainean, Bittorrek atzeratu, jaso Jokinek. Tantu gogorra, Aimar Busquetentzat. Hasi da, penaka, eta azkenan tanto eurena. Pentsatu du eskerra horman gora joan behartzela, azkenan barroan izan da, eta bukaeran Jokinek ezin izan du gozatu pilota hori, gainera etorri zaio lakoanago, eta... Bai, eta tanto importanti, Nik Bittor Gomez goruntz doiela ikusten dut. Piskat hasikeran Biurrekin egon dela, baina, pixkanaka nik uste dut soltatzen da biela. Eta Aimarre atzien be oso ondo dabil. Eta Markinarrentzat gauzak, estoi esan ondo. Bai, horre gauzak aldatu beharrean ikusten ditut. Ez dakit, agian, orain, eurek atratako pilota kontran etortzen ari zaie edo, bintzat, Lesamarrek sekulako aukera dute tarta ateratzeko eta horrela da. Bai, eta Markinarrek bigarren denpora eskatuko daurie. Bai, pegi horbildu zaio epaiari, bigarren atxean aldia eskatu du, izan ere, aldea handitzen doa apurka lautantukoa. Bai, ustote 6 eta utxeko partziala, eta ez dabe ezin jabe tanto bat egin, partzial hori mosteko, eta peiok denpora hartzea erabaki dago, eta nik uste dut ondo hartuteko erabaki dela. Bai, erabaki ona da, lan erdia pasataia lautantuko aldea, ez da kontu txikia.
Ikusiko dugu partiden bigarren zatian zertan datzan. Ez dakit Jokinek edo Aimarrek nekea somatu alduten, Aimar asko ibili da lehenengo zatian. Bai, lehenengo tantuetan, asko ibili da, baina nik uste dut generalien bera dominatzen da biela atxien, eta nik uste dut fisiko aldetik ez dauela arazorik haunkingo. Bigarren parte honetan nik uste dut Peio naholkue, anartze Ibarlozari esangotzan, pixkat sartu bierra dekola, pixkat beste erritmu aldatzeko, ez? Eta igual pausotxo bat edo bi atxera emon, eta ia gauzak aldatzie lortzen dauen. Gauzak aldatu beharrean dira bai, ikusiko dugu ea lortzen duten. Bilorrek, sakea, 12 eta 8, Lezama aurretik. Sakea erdira, Jokinek jaso. Ederki luzatu Aimarrek, botea 6 pasata eta tanto. Bai, frontiz erdizien jotako pelotaso bat, baina ondo gozatute eta hori, barriro be Jokinek, ezin izen da beruen. Eta pixkanaka aurrera doiez. Bai, 13 eta 8, 7 gutxeko partzialarekin, hasieran oso berdinduta joan da markagailua, 1 eta 3, 3koan ere berdin dute, 6koan ere berdin dute, 8an ere bai, baina orain bostontuko aldea du bikote gorriak. Bai, eta zuk lehen aipatu moduen importanti izen dabe bai, nik uste dut, markinarrek hasieran ataratako pelotie, pelota horrekin segitzi, Bai, orain Aimarrari da aprobetxatzen batez ere pilota. Eta Jokinek oraingoan pilota lurrera. 14 eta 8. Gauzak horretan jarraitzen badute 3. partidua. Benetan edo beroa izango da, bintzat. Bai. Hile edo biziko partidu izango da. Oraindik ez dago eserrerak eta bigarren partidu honetan, oraindik urdinek badute gaitasuna markagailua iraultzeko noski, baina ea horrela den. Eta Bilorrek be, partiduen hasieran hor, pare bat utxin jauz. Bai. Baina oin seguro ikusten jako, ez? Nuke hori, pixkanaka goruntze etorri da, eta aurrien ez dau jokaldi askorik egin, baina beste konfiantza batekin ikusten jako. Eta aldiz Jokin ezin eskuan sarturik pilota, Bai, hor 8 eta 6 aukin jau, pelotaso bat gozau dauena eta tanto indauena. Eta esan dugu, hortik aurrera goruntze inalko zebala, baina ez, hasikerako sentsazio txarrekin ikusten dugu barriro eta ezinen jarraitzen dau. Eta ezin hori markagailuan gero eta agerikoagoa da, 15 eta 8 aurretik Lezama, eta jokuan erabat agintzen orain. Eta Jokinek berriz ere ezin jaso, konfiantza faltarekin ere badabil. Bai, Bilurrekin ikusten jako, ez? Hor, ez dotze gerrize ondo sartu, pelotaso batzuk bai gora joan jakoz, eta Bilurrekin dabil, ezin dau pelotarik frontizien sartu, eta sufritzen dabilela ikusten jako. Berriz ere atxeden aldia eskatu du Peiok, Markinarren botileroak. 8 tantu urdinek eta gorriek bikoitza. 6 tanturen faltan 8ko aldea. Bai, Lezamarrek,
Partidu serioa. Bai, firmatuko leuki, ez? Partidu hasi aurretik egoera honetan egotie, eta bai, oso serizu, bizen partetik, ez? Esan dugu, hasik eran biti horreri igual, nervizotxo batzukin ikusiako, baina ez, nik ustote Aimar Busquetek konfiantza hundizen mondotzela, eta pixkanaka, gora etorri dela. Lehen partiduaren antzera, karetako partiduaren antzera, aurrean joko gutxi edo ez dira sartu joko horretan behintzat. Bai, finaletan, beste tentsino bat egoten da, ez? Eta normala da, aurrien pixkat gutxitxua garrez getie. Eta batez be, kasu honetan, atzien markinarrek, atzien deukienien pixkate zuloa hunditxu egu. Bilorren sakea. Ez zineraman Jokinek 17 eta 8. Bai, sake horrek ez eukon ezebez, baina nila etxipen arpeizek ikusten dutzietaz, eta... Bai. Saiatzen da, hartz, oraindik ere animatzen Jokin. Nik da galtzeko kasuan ez dutela, oraindik inondik inora ezer galdu talde bezala. Baina, lehen biziko aukeran behintzat ezin aprobetxatu markinarrak. Altuera eman da. Jaso Jokinek, bai. Orain tikitaka txiki bat izan dute hor, azkenean Aimarrek atzeatu nahi edo, Anartzek eraman, Bitorrek orain bintartera, Jaso Anartzek. Bai, nahi dau Bitorrek, horra aurrean tanto hain. Azkenean atzelariai utzi dio eta justu itxia, baina Jokinek ez zin eraman. Bai, tantu bastante traketxa jogatu dabe, ez? Hor prisakin eta ez dabe bape gozau. Eta, hor azkenien erdibideko pelota bat geratu jako markinarren atzelari zedi eta esin izan da beruen. Ba, 18 eta 8koarekin hirugarren partidua beroa izango dena itxura guztia eta zaleak ere berotuko dienez. Ondo orain Jokin. Sotamano sartu da Nartz. Ondo eskatu atzelariak. Eta ondo atzeratu. Bai, oso ondo eskatute. Gantxoa. Jaso Anartzek. Hor jokaldia egitera joan da Aimar. Zabaldu Anartzek. Eta orain agintea berak du. Baina txapapera joan zaio. Bai, Bitorre oin, pixkate, ja, markagailuen aldetxu onkine ikusten jako aurrien jokatzeko gogu ekin dauela, ez? Eta horra Aimarrek pixkat dejada tontotxo baten jau, baina markinarrak ja etxike ikusten jake. Bai, partidaren beste garai batean pilotari bestera batera aprobetxatuko zuen edo... Bai. 19-8, 3 tanto falta dituzte bakarrik. Lesamarrek euren puntua lortzeko eta hortaz finala berdintzeko. Orain Aimar eskerrez. Jokinek gora. Oso disgustora Jokin. Bai, lehenengo tantutatik esan dugu, ez? Ikusi dutzeule tentsino punto batekin. Eta unkin dago hor tanturen bat edo beste, pixkat gehitxu gozatu dauela, baina ez. Sufritzen ikusi dutzegu eta ez dabil bape gozatzen.
eta aldiz gorriak oso gustora kantxan. Badakite pasentziarekin ibili behar direla, badakite atzian dagoela nolabait jokua. Sake ona. Ondo baztertua gero, Jaso Jokinek hori! Nola, oso ondo gainera. Eta orain jokaldia egitera joan da Aimar. Eta lurrera joan zaio. Bai, inungo necesidade barik. Pelota bezan ormabiak eiteko aproposena, goitik etorri da, indar askori barik. Bera be urrin egon da, frontizetik urrin. Eta bai, horra akatsa hundiz jaunkin jau. Pilota berria atara dute markinarrek. Partidu osoan erabili gabekoa. 9:20 tartea handia da, ikusiko dugu. Zertan datzan? Segulako erantzuna Aimarrek. Bai, oso ona. Keinua Bitorrek, Aimarrek ondo baztertu eta tanto. 21-9. Bai, Aimarrek aurrukeko tantoko akatsa segiduen konpondu dau, ez? Nik ustot bera kostiente zala. Aurreko ormabizek, esala momentue eta urrengoko tantuen, kriston tanto jokatu dau, ez? Gai, esakeen errestotik izan da ona. 29 azkenengo esaka izango du Bitorrek. Eta finala berdintzeko aukera paregabea. Ordeko aukerakue. Ondo atzeratu Bitorrek. Txapa gainean, gora! Bai, oso harin etorriak hor pelotie, eta ez dau denporari gaunkin. Bai, eskuan gehiagi sartu dut katiatu izango balitzaia. Bai, bai, hor katiatute gelditu jako eta gora bota dau. Bueno, hirugarren partiduko pilotelek ere ikusten ditugu apurka. Oso ondo Aimar. Sotamano ona, eskerrez, Jaso Jokinek. Bai, peio partidue ondo amaitzen dabil. Sotamano ona, aire zeraman eta baztertu. Ara, Zabalera, Jaso Bitorrek. Hor dejada joan da egitera. Ederki Aimar orain. Geitsi pilota. Jasoan hartzek. Hori bai. Eta hor bai. 22-10 bukatu da bigarren partidua. Eta finala berdindu egin du Lezamak. Bai. Hirugarren partidure bixirik helduko da herri arteko hau eta ikusi behar, hirugarren partidu honetan zelan erantzuten da bien lau pelotarizek. Partidaren analisi bat egin beharrezkero, Aimarrek oso ondo jarri ditu distantziak pilotalegoan, bi jokalariak bi pilotariak ondo mugitu ditu, batez ere atzean egin du min gehien.
hain zuzen, berekin egingo dugu berba orain, ea zer dioskun. Bueno, Aimar, sorionak, lehenengo eta behin. Eskerrik asko. Bueno, hasik eran pixkat nervioso ikusi dutzu lauroi ez, pixkat olan tentxinoko partidu esan, baina 8-6 galtzen joan zarie, eta hortik aurrera 22 kasi. Bai, banekigun partidua atxean zegoela, aurrelariak pilota oso azkar mugitzen dau, eta partidua atxea genuen. Nik badut habilitatea atxera botatzeko, eta hori egin dugu, eta lana ondo jasaigu. Partidua aldatu da batez ere, eurek ateratako pilota erabili duzuenean zuek eta atzean, jokin ere, min gehiago egin diozue. Bai, euren aurrelaria esan da moduan, pilota azkar mugitzen zuen eta pentseu duri hobeto bibiliko zirela pilota horrekin, baina guri hobeto etorri zaigu, esan da moduan atxera botatzeko eta min handia egin dugu. Bai, partidua hasieratik taktika hori zen, ana hartze jokuen ahalik eta gutxien sartzi eskumakin eta bizi emoten dutzelako. Eta bit horreri ikusi jako, hasieran ez dala ondo hasi, baina zuk pixkat animaute, pixkanaka partiduen sartzen joan dela eta hobeto inauela. Bai, hori zen helburua, bitxorreri animetea, saiatzea atxera botatzea eta oso ondo egin dau partidue eta partidu batera dugu. Finala berdinduta, bat eta bat, nagusienean, zer espero behar? Oierren lesioarekin eta zai dago azken partidua, baina interesante egongo da eta ea zer pasatzen da. Zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Aimarren hitzak. Bai, bazekiten aurrelariak pasatu egin behar zutela, nartz pasatu egin behar zutela eta egin beharreko lana ondo burututa. Bai, nik uste dute posik egoteko moduen dauela. Posik egoteko moduan bai, eta banako berrinketa honekin orain ea zertan datzan 3. partidua. Ikusiko dugu. Bueno, eta lehenengo partidu bize jokatu ostien. 3. eta azkena geratzen jagu. Eta alde batetik, Gerriko Gorrizekin, Lezamatik, haukingo dugu bi veterano. Partidu mordoa jokatute deuki esan bi veterano. Aurrean Inigo Aurtenetxe. Lehen esan dugu moduen, bere herritar Oierror Maetxeren ordez jokatuko dauen aurrelaritze. Eta Inigo Aurtenetxekin, berekin, Inigorekin partidu mordue jokatu dauzen edorta Bilbao, ez? Atzelari baia oso veteranu, ez? Bueno, ez da golpea handiko atzelari ze, baina bueno, palanka luzeko pelotari ze da, eta partiduek asko luzetzen da, ez? Bueno, pixkat estilo sarreko pelotari ze da, eta edorta Bilbaoekin, bueno, partiduek normalien, luze joten die. Eta beste aldetik, Markinarren aldetik, bikote gazteu bat, Aimar Ibarloza,
Eta, bueno, hauek Bizkaia mailan, ba, bueno, azpitik datozen pelotari die, eta bueno, pixkat generazio desberdinen arteko partidu ikusiko dugu. Markinarren partetik, esan behar da, bai Josu Agirremaioak eta Aimar Ibarlozak, bueno, igazko finaleko pareja bardin osatzen da biela. Eta goguekin egongo dizela. Eta edortak izango du, zapore gozoa iaztik. Izango duenez, publiko hartan ikusi dugu iazko bikotea izan zena, noski, taldearen parte ere badelako horma etxe. Bai, lehen aipatu dugun, herri artekue hori, talde batek irabazten dau, eta bera talde horren partaide da. Ikusiko dugu nola erantzuten duen aurten etxek, beti izan da aurrelari arriskutsua. Bai, nik uste dut, denpora asko igual jokatu barik dabiela, ez dau bere momentu honenien ez da egongo, baina nik uste dut naiz eta final bat izen, presinuek ez totzela eraingo, eta maila hona mongo daula. Hoize dute agian abantaila, esan duzu moduan, horrelako tankerako partidu asko jokatu izanaren esperientzia hori, eta egia Josu eta Aimarrek ere jokatzen dituztela horrelakoak, baina azkenean gehiago besteek. Bai, eta pareja moduan asko jokatuta dauz. Partidu asko, txapelketa asko eta final asko, bai. Eta bai, hori bentaja txikitxo bat izaten da. Nik partidu gogorra espero dut. Aurreko bisek igual ez die partidu laburrek izen die, eta markada horien be aldea hundizekin, baina hirugarren hau partidu gogorra espero dut. Agian partiduaren gidoia hortik joango da, behintzat Lezamakoen helburua hori izango da, ez? Badakigu Euspo luzeko adiela bai Edorta eta bai Inigo. Bai, Edortakin hori, partidu gehixenak partidu luziek izaten di, ez? Eta pelota bisiegirik espadau. Bai, pelota bisiegirik espadau. Aimar eta Josu golpez bisiauak dire, golpe bisiauko pelota diez, baina ez dire oso apurtzaiek bez. Eta partidu gogorra izen lehikela uste dut. Esan dugu bi belaunaldi desberdin daudela horrez aurre, alde batetik Josu eta Aimar biak dira, Markinar biak dira 2000koak, eta Inigo eta Edortaren kasuan, Inigo 1980koa da, 32 urte egingo ditu edo egin ditu aurten, eta Edortaren kasuan 4 gehiago, 86koa da, eta bai, eta eskertzen da bai, gaur egunien
aficionatuetan ez da pelotari veteran horik egoten, eta Edorta eta Inigo moduko pelotarizek jokatzen segitzie, eskertzen da, ez? Nik uste dut gaztien dako, kontrarizo honak izaten dizela, ez? Ikesteko, eta nik uste dut generalien ondo torten jakiela. Zuk ere partidu batzu jokatu dituzu, euren kontra? Bai, laurekin jokatutan hau, eta, ez eutzen dodaz, bai. Ezagutu eta sufridu bai, batzutan. Batzutan irabazi bestetan galdu. Danetik. Partiduko materiala. Esan behar da aukerak eta aste bitartan egin zala. Frontoian bertan. Hemen Zaldibarko Olasar pilotalekuan. Hori da, partiduko pilotakia bagituzte eskuetan, orain probatu eta badakizuek gero ez dagoela aukerarik pilota bat aukeratzerakoan, ez dagoela aukerarik pilotakarik botatzeko hormara. Animoak jasotzen ari da orain Edorta. Jentearen inguruan. Eta aurreko partiduan ikusi dugu pelotak haunkin aldabien garrantzize, ez? Pelota munduen gauzenok badakigu pelota batetik bestera, gauzak asko aldatu aldizela, eta hemen be holan izan lehike. Horrela da, bai, esan duzu, agian marrakinarrek hau gero partidua asterakoan, behin ja, bateak zer gertatzen den, baina holan batean eta partidua hasi aurretik behintzat pilota harinagoak agian konbeni zeizkiela edo golpez gehiago izan daitezkelako. Bai, golpe gehiago pelotari ediez, eta lesamarrak, esan aldugu diesela, ez? Partiduak pixkat luzetu iken da diesenak, eta seguruenik, pelota bajutsu hauekin jokatuko da biela. Behintzat, finala hasi aurretik gehiago, hirugarren partidua hasi aurretik gehiago ezin zaio eskatu finalari, berdinketa badaukagu kanporaketa ez finalean, bi herrin artean, eta seguruena da zaleak, ikusleak, zaratak egongo dira tanto bakoitzean, bai herri baten alde, bai bestaren alde. Bai, hirugarren partidu heldu gara, eta hemen erabakiko da dana, eta nik uste dut lehenengo tantutik, bai pelotarizek eta bai zaliek, dana emongo da biela, eta partidu politik ikusiko dugule. Zaldibarko Olasar pilotalekoak itxura oso hartu du. Iaz Bilboko Bizkaia pilotalekoan izan zen finala, orduan ere giroa ederra izan zen, gaur batuago. Bai, Bilboko Miribian, danok ezagutzen dugun frontoia da, ez? Frontoia hundize da, eta, naiz eta jente asko egon, izan dezak eragina, iaztik lau pilotatik 3 jokatzen dute final berbera, izan dezak eragina Bilboko pilotalekuak edo hemen jokatzeak? Bai, izan lezak eraginen bat, ez? Bilboko pelotalekue, nik uste Edortan dako, Edorta Bilboen dako, frontoi hona dela, baina, nik uste erabaki garriz ez dela itxengo. Hasieran aipatu moduen Zaldibarko frontoi hau, bai, lurrien pixkati biken da, pelotie, batez behemen atzien bai, baina generalien frontoi oso ona da, eta
pelotarisek esetzen da bien frontoi badala. Ez ditu aipatu epaileen izenak, Aitzol eta Aitor. Lan gogorra ez dute izan, baina orain jentearen zaratekin eta emozioekin eta Bai, tentsioa ongo da eta dudamudako pilotak eta zailak izango dira epaitzea. espero dugu arazorik ez eukitea epaiek eta beraiepe suerte eukitea. Hirugarren partidua hastear da. Hiru pilotariak aurten etxeen zain. Azkenengo gantxo hori errepikatzen badu partiduan, zaila izango du Josuk eramatea. Bueno, prest dira lau pilotariak eta bi epaileak paseoa egiteko, agurra egiteko, jentearen txalo zaparra da. Eta goazen aurkezpenekin. Inigo Ortenetxe eta Edorta Bilbao. Bikote Lesamarra gorriz eta urdinez Josu Agirre Amaioa eta Aimar Ibarloza. Epaileak aurkeztu dituzte baita ere. Eta ikusi ezagun nor daukan sakea. Sakea urdinentzat. Aurreko bi partiduetan Lesamak sakatu egindu lehenengo sakea, kasu honetan Markinarrek egingo dute. Eta partidu honetan bai hasikerie oso importantie. Partidure ondo sartzie. Ikusiko dugu, Josu oso abila da aurrean. Gustatzen zaio. Bai. Aurreko jokaldiak eta egitea. Pelota bixi ebalten dauen pelotaria da, boleaz eta abiadura askokin jokatzi guztetenako. Eta, bueno, ia zelan azten dan eta ikusiko dugu. Emozioa topera. Agurtu egin dira lau pilotariak eta astera doa hirugarren eta azken partida erabakigarria. Antala diozuk bizi. Eraman eta barrura. Gora, Edortak. Bueno, hasierako tanto da. Aimar agintzen. Edortari lehenengo tantuetan pixkat kostatu ikinako, ez? Bere ritmo hartzea kostatu ikinako eta importanti izango da, bueno, partiduen aliketarinen sartzi, ez? Esan dugun bezala, Markinak irabazi ezkero. 7. txapela izango luke 14 urtean. Eta hortaz, horrekin batera, txapel gehien izango dituen herria bihurtuko litzateke. Lesamak irabazi ezkero, 5. bigarren urtez jarraian izango litzateke, eta Markina eta Ermuaren gandik txapel batera giratuko lirateke. Atzera libiak orain nor baino nor. Berriz ere gora Edortari. 2 eta huts. Bai, momentuz atzelarizek ibili die pelote guen. Eta Edortakin joiz huts bizek. Bizek gora joinakoz. Altura asko moten dutzen pelotari bada, ez?
Bai, Aimarrek zuzenago jokatzen du. Pilota zuzenago doa. Bai, beste toke badeko eta esteko altura horren beharrik pelota luzetzeko. Baina Edortak, bere jokuen karakteristiketako bat hori izaten da, ez? Pelota oso altu ibiten dau. Ondo erantzun orain Edortak. Eta orain gora, Josuk. Bai, eta 3 tanto, eta 3 goiko txapara. Ez dakit seinale bat den edo, baina bintzat, hori, lehen da bizek 3 tantoak 3 akats. Bai, nik uste ondino partiduen sartu bari dauzela, ez? Ondo gozan tantu luze bat haunkiki ez? Piskat tentxino horrek entzeko. Baina ondino, ez da horretarako aukerarik haunkin. Eskerrez Edorta. Eskerrez oso postura natural eta ona daukan pilotaria Edorta. Bai, eskubizekin bardin jokatzen dau. Eskerrakin konfiantza hundiz edeko. Bai, oso segurua. Eskerka da orain ona eta bazterrera gainera jaso Aimarrek. Ez da iritsiko. Bina. Eta armaietan lesamarrak ataratzen da bize burrunda gehien. Markinarrak Iasko errepikatu nahi dut eta Markinarrak isi hau ikusten jake. Luzea izan da sakea, 9:30 Aimarrek enaman. Aire zoain Josu. Ondo atzeratu Edortak. Gantxoa, tanto. Ondo gurutzatu du. Bai, eta Inigo aurten etxe gogotxo dau, pelotan bile doie, atzetik aurrera, eta Ausart. bai, gogotxo ikusten jako. Eta bilur barik. Agian eragin dezake lehenengo partidua galdu eta bigarren irabazita, agian Bai, atzetik aurrera goian datornak. bezala, ez? Atzetik aurrera datornak, igual beste konfiantza batekin jogatzen dau, ez? Zabalera airea, erraz, Josuk. Aimarrek ondo atzeratu du. Bikain orain ere. Bostetik atzera botea. Jaitsi pilota Inigok, ondo kendu du Josuk. Horreztu gozatu airea, goitik berakoa, eraman Josuk. Bai, aurrelarize bize be, bolea ona dekien aurrelarize die. Eta aurreko partiduetan ez bezala, ez dute inongo beldurrik aurrean erasotzeko, Bado Edorta, norarte? Ara! Bai, Edortako rutsa hundiz egin dau. Bai, ez du asmatu. Aukerako ezeukon. Orain Josuk aukera bien artera, ez zein Inigok. Bai, nik uste aurretik etorri dala gorri zen fallu ez.
Edortak horra aukerako pelota bat aunkin jau, baina ez da ondo jarri. Eta dejada tonto bat indau. Eta aunkinako bentajie, galduin jabe. Berriz ere berrinduta markagailua iruna, eta lehendabiziko segitandotan ikusi dugunarekin esan daiteke berdintasuna nagusitzen dela. Golpe esagian gehiago behar zuten izan urdinek, baina momentuz gozatzen ari dira gorriak ere bai, nahiko parekatu ikusten dut nik. Bai, atzean, Ibarloza ondo hasi da, eta uste, aurrien Edortak bere lana egiten badau, ez? Bere betiko regulartasun hori erakusten badau, nik uste eta aurrien gehien asmatzen dauen horrek edo usartena izango dan horrek, irabazteko aukera gehiago okingo duzela. Ikusiko dugu horra usartzen den gehiago. Eta nok dituen aukerak ere, ausarta izateko, Hor bote prontuan eraman behar izan du Iñigok, baina ezin. Bai, pelota gatzasan eta Lau eta 3, Josu badoa sakera. Dejada Jaso Iñigok berriz ere airea, eta hor bien tartera ondo Josu. Edorta agian atzeregi zegoen. Bai, sake errestoan Iñigo berak eroan daue boleaz. Eta Edorta oso atzean eguen. Da 5 eta 3. Eta hori da, markinarrekin behar duena, ez? Bai, bien artean jokatu. Bai, bilur barik. Iñigo Urtenetxeko hor defentsan gehiago sufridu aldau. Ari mugitzen den pilotaria da Josu. Bai, pelota bixi erabiltzen dau. Bai boleaz eta bai botez. Da erreakzionatzeko denbora gutxi ematen dau. Eskerrez Jaso, gantxoa, Jaso Iñigok. Keinua Josuk, atzeratu Aimarrek eta baztertu. Edortak gora. 6 eta 3. Aurreratu dira markinarrak. Eta Iñigo zuzenean etorri da aulkira. Atxedena eskatu dio epaileari. Ikusten du, igual Edorta dagoela pixkate aterata. Bai, deseroso dabil, ez? Uste dut ja hirugarren pelota gora bota dauna. Eta nik hau esango neuke pixkat Josu Agirramaioak sartutako pixkat presio horren ondorioz, ez? Ja badaru ez gantxo batzuk eta mina indau, aireko joku horrekin. Eta kentzeko nahi horrekin, Edortak gora bota du pelotazo hau. Horrek ikusten dugu Oier Orma hain zuzen ere, Edortarekin hitz egiten. Bera esan jokatzekoa, baina Prespan aurreko astean, izan zen lesioa, duela gutxi izan da. Bai, final erdiak berak jokatu izan, eta bai, Oier berak aholku honak emon lehik ez? Berak bikotonen kontra jokatuta dauko, eta kanpotik hobeto ikusten da.
3 tantuko aldea dute markinarrek. Ikusiko dugu ea partiduari beste egoera bat emateko gai diren lesamarrak. Momentuz Edorta oso erasan da, baita Inigo ere, defentsan egin ditu azken dengo tantuak. Sakea bizi. Edortak ezkerrez eraman. Aire Inigo, baztertu egingo da, baina ondo Josu. Ondo gozatu Aimarrek, korrik egin behar Edorta, jaso! Ondo moitzen pelota Urdinek. Zabalean dejada egin nahi, baina Igerri egin dio Inigok. Ondo Inigora, engantxoa, kanpora! Bai, oso ondo moidu da de pelota. Eta... Ez zuen hainbeste arriskatzeko beharrik ere, Bai, gatzasan horran kaeldian jodau, eta markatzera junda, eta gutxiegi, baina kanpora jundako. Baina, bueno, nik uste dut tantu hau dala markinarrekin bidea bien adibidez. Bueno, Inigok metro asko inbarritzen dauz, Edorta berape bai. Eta, bueno, gutxiegi badabe, ez da betantu lortu, baina nik uste dut hori dala garaiperenako bidie. Bai, fruitu atara dute tantu honetan behintzat gorriek, baina kolore hau badute tantuek askoz ere... Bai, kostako zaie, gorri kostako zaie. Defentsan dabiz eta... Askoz ere posibleagoa da Urdinentzat, erortzea beste tantu guztiak. Bado Inigo. Sakea luz eta altuerakin. Ezker hor majota naita. Ondo Inigo. Gantxoa berriz ere kanpora. Orain ere, bueno, altu xamar atera zaio gantxoa. Bai, esan erreza. Argi ikusi du, Josuk behintzat eraso egin behar diola Inigori. Aimarri edo behetzat ere, pilota erraza izateko. Bai, meniguel prisa lartxokin jolastu dau, Josu Agirremaioak. Baina, bueno, normala da. Aimar justu heldu da pilota eta ez zeina. Bai, eta 3 tantoko aldia unkin dabe Urdinak, baina denpora gutxi zen. 3 tutzeko partzialagin, partidu bardin ju dabe. Eta ez dakipa, partiduen amaierara parekatute heltzen bada, Urdinei pasan urteko mamuek edo etorri aldaki esan. Bai, inerta aiteke, bai. Aukerak Edortak. Ez du guztiz baztertu, baina atzeratu bai. Gaina etorri zaio Aimarri eraman, orain Inigo aukera, bien artera, ederki jaso du hor Josuk. Defentsan lanetan ere, ondo kentzatu pilota Josuk. Bai. Bierriz ere bien artera, orain Aimar ondo. Gola sartu da Inigo. Ia ez ere finalean
tarte gehienetan Aimar ibili zen gehiago jotzen, baina Edorta gustora egoten da zazpiaren bueltan eta aurrelariari ondo kentzeko gai da. Pilota ondo kentzeko gai eta... Bai, Edortak ez dago problemarik aukiten hemen atzetik ibiltzeko. Ikusten jako eskerrakin gustora da bilela, baina eskumakin oraindik ez dakit tako lartxokin da bilen edo... Ondo altzatu Aimarrek eta bazterrera ederki Edorta. Gantxoa! Zoragarria! Oso ona gantxoa, 7 eta 6 markinarrak aurretik. Bai, tantu ona jogatu dabe. Peloteo luxi egondatzien. Eta Josu Agirramaioak nik uste dute ondo itxaron dauela, eta bukera guaunkin da benien, gantxo nahin jau. Beste pilota daude markinarrek. Bai, eta pixkanaka, esan dugun hasik eran, ez? Partidue gogortzen dabil. Bai. Gero eta tanto luxia hau edabiz jogatzen. Nik uste dute Edorta Bilbao bera be, ja, ez dau gustora, baina, hobeto txou da biela. Bai, tantoak behintzat, ez dakit, hobeak. Bai. Agian, hasierako tantoak baino. Luzeagoak ere bai, eta azkenen hau gantxo bikain batekin bukatu dena. Da hor lan handiz egiten dago, Josu Agirramaioa baina Inigo Aurtenetxek Sakieri bolea zerantzuten. Pilotak oso ona Edortak, eskerra ez Aimar. Aukera izan du Inigok baina utzi egin eta ederki atzeatu du orain Edortak. Botea 6tik pasata da bazterrera. Etzin Aimarrek. Bai, eta hau bai. Pelotazo hau bai. Ondo osatu dau. Alturi emondotxe, frontiz guztiz aprobetxo dau eta azkenengo momentuen baztertuen ja. Bai, ederki aprobetxatu. Eta Zazpine. Inor, ez dago paritzeko. Saki labur. Bai, lauterdiko sake bat. Ondo baztertuta da. Dejada, Jaso Inigok. Atzera Josuk. Jaso Edortak, sotamanos. Aimar. Josuk bila joateko haunkin dago hor, pelota bat. Eta orain Edortak lurrera. Aurrera bierrien atzerain dau. Eta botez jo dau. Bai, orain urdinek gehiago mugitut bikote gorria. Bai. Inigo defentsa lan asko egiten dabil. Ikuseko, erasango dion partidua aurrerantz doan enean. Da frontoian tentsinu, Bai, nabaritzen da, nabaritzen da. Batzuk isiltasunetik dara mate tentsioa, beste batzuk animoka.
Gantxoa ez du aprobetxatu, Inigo jaso, Aimarrek aukera orain. Ez du guztiz atzeratu, baina barztertu, ale ere, Edorta bikain. Gantxoa oso ona. Bai, oso gantxo ona. Ze Inigo aurten etxe bera zabalean itxaroten egon da, baina Ezin harrapatu. ondo gurutzatu daue Josu Agirramaioak eta velocidadiekin. Pelota jotzeko aukera ere ez da bonkin Inigo aurten etxek. Hori du gaitasun nagusia Josuk, errematatzailea dela eta momentuz Gantxo bi ederrak egin ditu. Ondo Edorta. Kendu pilota gainera. Gantxoa jaso Inigo. Dejada eta tanto. Josu ari da orain partidua usten, Bai, bera dabil orain tantuak egiten. Bera aria tantoen ekimena hartzen eta hiru tantuko distantzia hau berak egin du. Pilota saila eraman du, alere Inigok. Bai, Inigo defentsa lanien dabil. Defentsa lanien dabil eta naiz eta ondo ibili, ba. Esan duguna, lehengo tantua gorriek egin dutena nolaiz fruitua zen, baina gainontzeko partioak tantoak antzekoak balira, ba urdinek eraman zuten tantoa. Gehienetan behintzat. Bai, eta Josu oin nik uste dute Josuk pauso bat aurrera indauela, ez? Beste Gantxo bat, jaso Inigok, airean sartuko Sotamanoa, jaso Edortak. Dejada, eraman Edortak, eraman Josuk ere bai, atzeratu Inigok. Bat Aimar, jaso. Eta, ara, airean, gaizki eman, dejada arain Edortak, jaso. Ez dakit bigarren botean izan ote den, eta orain ezin. Ase tantue. Oso tanto mugitu izan da, Aserre, Edorta, Aserre oso. Ez dakit lehenengo botean edo bigarrenan eraman duen, baina Aserrea bintzat ikaragarria. Ba, hemen dikatzetik ez da ikusi. Ez dakit. Edortak agian oso ikusi du. Bai, segidun altzau dago eskue. Baina eskatzea momentuan logikoa da, pertzepzioa gatik agian, baina tanto amaitzerakoan izan duen Aserrea ez dakite. Bai, gero ja hortik aurrean ikustot pixkat Edorta berari beha deskonzentra binda eta baina zelako tantu, Bai, oso mugitua izan da, oso bitxia. Inigo aurten etxe joan da errematatzera, baina gaizki jodu, alere. Bai. Alere ona izan da, hankapetik pasazaio pilota, bote arraro egin du. Oso mugitua. Aimar Ibarlozak be pare bat pelota oso gatzerun dauz. Hemen atxien bat. Eta kontu, lan erdietan lautantuko aldea urdinek. Bai. Hasikerako aldetxo hori kentzi lortu izen dabe hasikeran, Lesamarrek, baina oin barriro be lautantuko aldi hartu dabe. Bai, eta tanto honetan denetik izan da, aukerak izan dira bi aldetatik. Danetik paseu da. Ea, nola ikusiko gu nola egiten dien hau honek bikote gorriari urdinak eurenera daude eta bai, eta aipatzen gabiltza, ben
Igaztik dator Tentsioa. bai. Igazko amaierakin eta aurtengo finalakin, Gai, oso serio ikusten ditute markinarrak. Euren paperetik atera gabe eta... Bai, Josu oso konzentraute, Josu Agirremaioa. Animoak orain, markinarrari. Partidutik urten barik. Sotaman Iñigok, errestorako. Aimarrek aukera. Oso ondo atzeratu eta oso ondo baztertu. Ederki edorta. Ederki goikolo esango du eta kendu gainera. Eskerrakin hor Beste mendik atzetik pilotak kristolan gaizto egiten bat. dau. Gantxoa eta horrezin Iñigok. Bai, pelota horrek ez die bape errezak izeten, ez? Trabeska joeten da horra aurrelarize eta koordinazio aldetik oso gatza izeten da. Eta, bueno, naiz eta Iñigo Urtenetxe bertan egon, ezin izen daue pelotie batu. Amorratuta Iñigo, ikusten du partidu osoan ari dela defentsan. Bai, pelotien atzetik dabil, aukera gutxikin dabil. Partidu gatsa beretako. Eta isiltasuna pelotalekoan, dagoen jendetzerako isiltasun handia. Lurretik ondo eraman da, edortak. Oso pelotaka dauna. Bado errematera Josu, ez da aprobetxatu orain eskerrez. Iñigok eskerrarekin, barruan. Gaizki jo du hor Aimarrek. Kendu pilota Josuk eta baztertu. Dejada, jaso Iñigok. Josuk atzera. Airea zabalera eta tanto. Hor gaizki jo du Josuk, ikusi argi. Bai, ez dau pelotie, aurreko pelotasun ez dau pelotie kendu. Eta nik uste dut, gero eruteko hankin jau. Baina nik uste dut Iñigo Urtenetxek hori topau bideula, ez? Piskator kontrara zuen jokatu. Ez da erresa, baina... Bai, eta batez ere tantoak berdin du xamarra joatea. Bai, eta aurrien hori tikitakak topau eta ia Josu hor bere jokuen sartzen dan eta tikitaka hori topau aurrien. Aspaldiko parte estantua egin dute gorriak, 8 eta 12. Botea eskasa amarra egin dio hor Iñigo hori eta lanolako sakea izan da. Goiti berako airea eta tanto. Bai, eta pelota hau ez dakite aurreko tantuen aldatutakoa dan edo ez, baina... Piskat bajutxu hau dalakoen hau. Iñigo berakor aurrien pelota gehiago haunkiteko. Eta haunkin jauenien aprobetxeu dau. Bai, batez ere goitik berako aireetan ari da eragiten edo eskua ondo sartzen. Bai, horre boleakin bolea ondo manejetan dau, ez? Aurreko tantoen baten be ikusi dugu. Bolea txokora zein zabalera be erreztasunez botaten dau. Eta Josu Agirremaioak adi ibili beharko dau.
Larri hor, pilota. Orain ondo Sotomayor ez da baztertu. Aire Iñigok ondo sartu zaio. Eta orain bigarren botean. Bai, Orain ez dau argi izan da. bote oso santuein. Hor ez dakite soser egondan lurrien eta pelotiek ikutu dauen, baina bai, bote oso txikizein jau. Eta oinguen epaileek ikusi dau bigarren botien jo dauela eta gorri zendako tantue. Eta 10 eta 12 gerturatzen ari dira gorriak berriz. Orain ez du gozatu Iñigok eta tikitak atxoan sartu dira. Ondo edorta. Bai, Iñigok aukerak aukin dauz, baina ondo txokuen. Zabalean ikaragarria. Ona izan da gero. Iñigoren jokaldia oso zaila da. Bai, eta Iñigo azkenengo tantuetan partiduen azten dabil, esan dugu lehen, aurrien tikitak atopa hori dauela hor, eta hori egiten ari da. bai, eta, bueno, asmatzen dabil. Gainera azkenengo pilotaka da hori ez da izan batere erreza gauza bat dejada egitea da, baina bizi atera da hori hormatik. Bai, ondo indau. Jokoan daude, uste dut Iñigo eta Edorta badaudela jokatzeko, esan nahi dut. Maila hona ematen ari direla. Bai, partidu erdize jokatu daia eta tantu batera dauz. Nik uste dut fizikoki aguantatzen badabie, aukerak dekiesela. Partidu hona ikusten ari gara. Hori da eskatu nahi geniona eta eskatu dioguna hirugarren partidu honi eta gainera 12 eta 11 badoaz, Bai, lehenengo bi partiduek, ez da historia hundirik haunki, baina hirugarren honek, danetik deko. Tantu honak, polemiki ebe egonda tantu baten, markagailu pareko dau, eta ikusiko da, ze pasetan dan. Mendik aurrera. Atxen aldi askatuta Markinarrak altxatu dara berriz ere lau pilotariak. Markina semein edo lezama, norri izango ote da irabazlea aurten. Iasko estenatoki berdinak gaude, egoera aldetik. Loratua, sakea. Baina baztertu egingo zaio, alere iraman, oso ondo gainera Aimarrek. Gantxoa Iñigo, bizi, eraman Josuk, goiti berakoa, txapapera. Bai, tanto ona jokatu dau, Iñigok. Sakie ona izen da. Gantxo ebe bizi urteinako eskutik. Eta hor bolea, pixkate txapa topatzen joan da. Bai, errematatzera. Bai, amaitzera joan daia. Eta larrei arriskatu dau. Baina tantu ondo jokatu egon da. Eta oin Xaki Markinarrak. Bai, berdintzeko be izan dute lehesamakok, baina ez dute lortu eta berriz ere bitantuko aldetxoa urdinentzat. Zabaldu Iñigok. Hor, zalantza izan du sartu edo ez, eta azkenean utzi egin atzelariari hobe. Aukera ona hartu du. Moztu Edortak, jaso Josuk.
Oso Ondo Josu. hor. Bai, beste ritmo aldaketa bat egin dago hor. Betik, hartu da hor. Iñigok igerri dio, zabalduko zuela. Orain Keinua Iñigok eta bolea Aimarrek ezin. Tantu Bai, ona jokatu dute laurek, Bai, hau bai, tantu nahasi izen da, ez? Tantu nahasi eta mobidu, eta nik uste dut bikote gorrizei hori komeni jakola, ez da? Horre oso nahi izan da Josunen erritmoan laketa sotamano sartu duenean, gero bera pilota azpira ondo sartu da eta zabaldu du, baina agian indar gutxirekin. Bai, pixkat azpitik hartu dau, Bai. eta pixkat gero saldute geratu da. 12-13 berriz ere berdintzeko aukera izango dute gorriek. Ingurukoen animoak ez ditut, falta behintzat. Ondo atzeratu du Edortak. Bazterrera. Eta Aimarrek ezin. 13. Bai, eta markinarrak tartetxo bat hartzen dabe, aldetxo bat hartzen dabe, parkatu, baina ez dabe lesamarrak barri batzetik datoz. 18 joan dira, ez da? Bai, 3-4 tantuko aldeak nibili diez, baina Mea berriz ere dena parean eta partidua gero eta aurrerago dago. Hori horrela ikusiko dugu nola amaitzen den, nola doan bigarren erdia. Hor erori egin zaio pilota, baina berdean jo du. Orain Aimarrek aukera oso ondo atzeratu du, 6 erdia pasata botea, eraman Edortak. Eta hor txapala defentsako pilotaka da. bai, Edortak eskatu indotza, argi eta garbi eskatutza, baina ini ondako bezan pelota txarra, eta ez dauko zau eta txapara joinako. Pilotaka da erra jodu horre Aimarrek. Bai, Aimarrek hor atzetik aurrera ondo aprobetsatzen dau. Pelotazo guztiak atzetik aurrera joten dauz. Lauren Atletik oso partidu ona jokatzen ari dira nire ustez. Bai, orokorrien oso partidu nagoia. Sakea bizi, eta azpitik, jaso Edortak. Ondo Aimar, Bai, azkenengo pilotak gehiago gozatzen ari da. Bai. Oso ondo Edorta hor. Berriz ere altura eman, eta botea ia 6an. Eta Aimarrek ez du osatu pilotaka da hori, 14. Eta denbora atxeden Bai, askatu peiok denbora askatu da, bai. Hor Aimarrek utxe egin dauenean. Aimarrek utxe egin dauenean, pei hori begiratu dutze segiduan. Bai, egia da partidua orain pixkat aginterik gabe dagoela bezala ematen du. Bai, pixkat naztu inda, ez? Egon da momentu bat, urdinek agintzen egon dizela, eta Josu Agirremaioak aurrien, errez amaitza basan tantuek.
Baina, bueno, nik uste gero hor pelota aldaketa bat egon dela, Inigo Aurtenetxe jokuen sartzen hasi da, eta pixkat partidu nahaztu dau, eta barriro ekarri dabe partidu Lesamarrek. Esan dugu, nahastu egin behartzutan nola baite partidua, lortu dute, eta berdinkatara iritsi gara, egia da. Ez dut oraindik lortu aurretik jartzea, badala mate zati bat partiduan aurretik joan gabe, baina tira, berdinketan. Bai, eta Markinarre badakie irabazi nahi badabie gauzak, ondo enbier dabiezela, ze Lesamarrak beti hor dauz. Ez dira amore ematen dutenetakoak ez Inondik- Inigo eta ez Edorta. Inundik inora ez. Badoa, Inigo. Gainera etorri zaio Edortari baina eraman. Berriz pilotaren azpira sartu da Josu eta ia aukerako izan du Inigok, baina ezin aprobetxatu. Orain ere berriz larri pilota hori. Deja da jaso Inigok eta zabaldu egingo da. Josuk atzeatu. Zabalera joan da airez bertan ustera, baina ez du ondo sartu eskuen. Zulo ikusi dau, baina ez dau eskuen ondo sartu. Ta nik aipatu gure neuke, Inigo Aurtenetxe eiken dabien lana, ze ez da erreza. Denpora asko partiduek jokatu barik eta ritmo barik ez, eta gaur lan txar asko iki tokatzen jako, eta nik uste dute defentsa lanien eta oso ondo dabilela. Bai, ez da gainera edo zelako partidu bat, herri arteko txapelketa bateko partidu erabakigarrian ari zara jokatzen, hainbeste denbora partidu bat jokatu eta gero, eta... Bai, eta hori, lan zikin asko egiten dabil. Eta hori aipatu gura nuke. Bai, uste dut nabarmentzeko da, 3. partidu hau oso betea doala. Azpiko sakea, ona izan da sakea, Edortak ez zine jaso. Bai, oso sake ona. Horre Inigo Aurtenetxe ez dakit, despistatute edo harrapatu dau. Eta Edortak atzetik etorri berri zen dau, eta oso sake ona. Amasei eta 14 ez dute lortu gorriek berriz ere aurretik jartzea. Urdinak berriro bitantu aurretik. Gogatu ezagun iaz, 21 eta 19 joan zirela Markina Xemingo pilotariak, baina Lesamarrek buelta eman zioten. Bai, eta nik uste dut gaur be bai, azkenengo tantur arte hemen dana emon bierko dala. Aukera orain Josuk, ez Aimarrek atzeratu, bizi. Edortak alturarekin bikain jaso eta kendu. Bote orain txarto egin du hor. Gantxoa txapara! Bai, hor, hanka geldizen egon da, gantxue joteko. Gai eta irutik. Eta bai, hanka geldizen joteko atzetik. Gorriek berriz aldatuko dute pilota. Bikote bakoitza bere pilotarekin min egiten. Bai. Ikusten gabiz pixkate takada txikiak egiten da bizela.
Naiz eta gero saketik eta sake asko ez hartu. Larri izan da gainean, ondo hor Inigo. Eta ikusten da pelota lesamako bikotan pelota pixkat pixutxua dela. Mugitzeko gehiago kostatzen. Danak pixkat aurrerago dago zela. Ezkerrez Larri hor, Aimar. Orain boleaz. Pilota Edortarena da. Ederki atzeatu, aire Aimarrek. Ez. Bai, eta atxiki jodu epaileak. Bai, egitxe esan. Nahi, ez da izan... Aimar Ibarlozari boleakin etxako konfiantza askokin ikusten. Eta bolea ez da... Ez da garbi-garbia izan. Ez dakit gero atxikia esan edo, baden edo ez denen esateko batzutan bai eta beste batzutan ez da. Bai, azkenengo urtietan, ez dakit frontoietan nik behintzat ez dut ikusi atxiki pitatzik. Eta gaur ikusi. Uste dut duela gutxi profesionaletan peinari izan daiteke atxiki. Bai, Alan dabe, ba hori, boleakin arazuekin ikusten jako. Bai, hori argia da. Ez dauz asko jo bierri zen, baina jo dauenetan boleakin konfiantza gutxikin. Ba, kontua da, amaseina doazela. Eta... tantoa. Amazazpeta amasei. Tanto aurrin. Nik uste dut txapa izan dela, Ba, bai, nik ere... Nik uste dut horra hotx arrara egin duela. Nik pe txapa hotxa entzun dut. Baina epaileaku baino aurrera egon diez, eta... Eta kontua da, amazazpeta amasei urdinak doazela. Lesamarra pestabe asko protestatu. Ez dute protestarik egin, ez da, argi ikusi duen Inigo berak ere. Oierrek bai, Oierrek altxatu du eskua. Aulkitik, baina ez dakit ba. Aipatu dugu epaien lana partidu hasikeran eta... Eta ala aria izatea. Lana hundize da bizaukinen. Ez da bat ere erreza. Horrelako testinguru batean eta gauza bat esan ezkero erdia, salen erdia kejatuko zaizu eta beste esan ezkero beste erdia kejatuko da, así que... Bai, ez da erreza epaien lana. Eta olako final baten eta olako ambientiekin, ba ondinoko gatzaue. Ba, hor erabakiak harin hartzea kontua. Zalantzarik ez izatea eta ondo edo gaizki egon denala ez behintzat. Bai, argi eta garbi. Bai. Ero akatsak egon daitezke, txapa izan bada txapa izan da, eta espada izan ez da izan, baina behintzat erabakiak garbi hartzea da kontua. Sotamanoa, barruan. Orain laguntzea sartu da Inigo, pilota zaila Zijoan eta Edortarentzat. Larri baina barruan. Edortak altura eman. Bai, eta tantu importantia hau, Horrela da, bai. Ez du gozatu hor Josuk. Bien artera. Atxedenetik bueltan datoz. Inigo katzeratu. Aimar. Hor mugitu egin da Inigo. Baztertu orain. Eta Aimarrentza zaila da. Jaso, dejada egin, tantoa. Hor Josu protestaka. Egia da,
mugitu egin dela Inigo eta traba egin diola. Bai, hor aurrien normala izeten da. Normala izeten da olako jokaldizek egotie. Baina, bueno, alan dabe gero Inigok oso ondo amaitu dau. Bai, hor Josu aserratu da, ez dakit, iazko mamuak berriz ere ezote datozen. Eta tentsinue ikeragarriz, Tentsioa handia. Animoak herri bien aldetik, euren pilotariei. Sake Inigok. Aurten etxe arazuekin, saki eiterak orduen. Bai, botea ez di ondo eragiten. Josu, gantxoa, bizi, eraman Inigok, sotamanoa ere bizia, jaso edortak. Deja da zoragarria. Oso ona. Bai, oso tantu ona jogatu dau. Ganera amorru punto batekin jogatu dau. Hor sotamanuekin. Bai, igarri zaio beste... Eta... Bai, amorruekin jogatu dau. Ba, esan eta esan gabiz, ez? Igezko finala seguruenik buruen aukingo dabiela. Eta batez be markinako bikote honek. Bai, gazteak dira eta... Irabazti egureko dabe, bai ala bai. Eta gaztak izanek alako kolpeak agian gehiago soma daitezke. Eta dudari gabe, egongo dira iazko historio horiek euren buruan. Kontua da, ez direla aurretik jarri momentu baten gorriak. Ez, berdintzie lortu dabe, baina... 18 eta 17, Josuren sakea. Sake bizia, bolea Inigok. Ez da izan oso bolea ona, eta bikain errematatu du orain Josu. Bai, eta hor amaitzerako orduen ondo dabil, Hor, atxeen alde askatuko dute gorriek. Inigo urten etxek estotxe kendu, eta barriz be txokuen itxi dau, eta Bai, 19-17. azkenengo tantotan oso ondo ari errematatzen Josu. Bai, nik uste batez be oso konzentratuta ikusten dut, ez? Tentsino handiko tantuek die, eta duda barik jokatzi importanti da. Eta duda barik ikusten jako, eta konzentratuta ikusten jako. Bueno, bai, iazko antzeko egoera batera iristen ari gara, ez dakit. Zertan amaituko den hau, baina behintzat lehen da biziko bi partidak ikusita, zuk esan duzun moduan, ez da gone historia handirik, behintzat honetan ez dudasun handia dago eta gainera, partidu erabakigarri izan da, amaiera ezino bera herri artekoak. Nik uste ezinala final bateri eta txapelketa bateri namaieri ezinako lagei jau eskatu, ez? 3. partidure finala bizirik heldu da. 3. partidu honetan danetik gabiz ikusten. Eta amaieri faltaiako. Esan dugu, beroa, egongo zela 3. partidurako giroa, eta nabaritzen azkenengo tantoetan gero eta gertuago dela amaieratik. Badoa Josu. Baztertu, ezkerre zabaldu, edortak ondo kondu hor pilota. Txapara aurten etxek, 20 eta 17.
Bai, pizkat behartute sartu da hor. Edortak berak be tantu honetan metro asko indauz. Eta nik uste dut hor pizkat laguntxearren be sartu dela, Edortari pelota bat kentzeko. Baina arriskatzera junda be bai. Eta hor txokuen iztera junda eta tantu bat urbil hau. Badirudi, bai, urdinak hobeto ari dela amaitzen partidua behintzat. Bai, Hor txapa izan dena da ez den izan hor egonda tanto hori eta arrezkero, bai, azkeneko tantuetan tantuek amaitzen asmatzen ibili da Josu Agirremaioa eta aldetxo politiekin heldu die. 37, 2 tanturen faltan. Oso ondo ezkerrez orain Edorta. Bien tartera. Aimarrek eraman. Dejada ederra. 37. Ez aztelako dejada. Bai, azkeneko tantueko hor txokuen indauz. Eta abiadurakin, aipatu dugu lehen. Jokaldizek velozidadiekin egiten dauz Josu Agirremaioak. Eta oso ondo da asmatzen hor txokuen. Gainera ikusi du aurten Etxebera zabaldean zijoala, leku hartu nahian zegoen eta ikusi du hor aukera zegoela txokora bialtzeko. Bai, lekuz kanpo onda eta gero ondo amaitu dau. Kontua kontu, Markina tanto batera. Oraingoan 3 aukera ez, oraingoan gutxinez 5 ditu. Azkenengo esaka egingo du Josu Agirremaioak. Txalo zaparra da. Zaldibarko Lazar pilota lekuan. Badoa Josu azkenengo esaka egitera. Eta Markina Seminentzat 7. txapela lortu nahian. Ondo ezkerrez, Aimar. Oso ondo inigo, sake arantzuten. Ez du osatu errezkerrez Edortak. Ondo baztertu du. Goitik bera. Eta tanto. Bai, hor ez da mugitu Inigo. Hor ez da hon Inigoko estorbarik ez da hon. Hor Inigo berak bere lekua hartuta eukan eta... Bai, hor lekua hartuta zeukan eta protesta egin du Josuk. Bai, hor arrazoi barik. Baina, bueno, normala da. Ezkenean tentsinoa dau eta... 18-21. Bado Inigo. Airez Josu. Eta kanpora. Markina Semein 2022ko herriarteko txapelketako txapeldun. Zorionak Markina Semein taldeari, zorionak baita dela ezamari hona arte heldu eta halako partidu bat jokatzeagatik tentsioa. Eta aurten finalera bardinek heldu die. Eta partidu guztien bai gerten zan, ez? Tentsina hundiz egon dala. Nik uste dut oso 3. partidu oso politik ikusi dugule. Hori, final batek aukileken guztiz eukin jauela. Eta, bueno, maieran igezko egoerie, aurten Markinarrek. Markinarrek 7. txapela lortu dute hortaz. Inork baino txapel gehiago ditu jada.
Markina Semeinek 7. txapela lortu du esan bezala. Hirugarren partida bete-beta ikusi dugu, gora bera asko, emozioak pilpilean, tentsioa eta polemika ere bai. Eta hirugarren partiduko irabazle batekin gaude, nik uste dut partidua behintzat oso erabakigarria izan den pilotaria. Josu, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, zelan bizi izan dituzue tantoak eta azkenengoak batez ere? Bueno, ni pentsa dut partidu oso zierre kriston tensiño egon dela, bai euren partida, bai geure partetik, aparte finaleko egune gaitxik eta gondan foi hori dana gaitxik, eta bueno, gero kantxamen ni pentsa dut bastante ikusi dela, ez da, aurrin esago piki ukigun, da alkarri azarrera itxin ibiligari asken baten, ez da. Pentsetan dut, ja, zuk aipatu zu, ez, azkeneko aztiek eta, bueno, igesko finala be buruen aukingo zenduela, ez, batez be zuek, ez, hirugarren partidu jogatu zenduela, bai alan da be zeu konzentrute da egon zara, ez, tantuek amaitzerakoen eta errez amaituzuz. Bai, ez, azken baten aurreko urtin tanto bagaitxik galdu genuen, eta, bueno, bai, azken baten burun eukiot, igez esku-eskun eukien nule eta azkenien remonta bizkoen dela, eta urten ezagua urten atan bigule, eta joko bola honin topetan nintzen, eta bueno, lantxik bastante asartu gota horrin, da oso gustora egiz izan. Talde ederra daukazue maila guztietan, azkenengo 14 urteetan 7 txapel, markinak, ez da gutxi, zeo zerren erakusgarri. Bai, ez da, azkenengo urteetan finalin espada beti hortxe gabiz, eta dudana markineko kluban bierra da, batez peion bierra, urtin zierre bierre pilu egiten dago eta benetan mereztxe hau txapela bai. Bala, eskerrik asko da, zorionak. Zorionak. Josu Agirre Mailan hitzak entzun ditugu. Eta luze jobarik sari banaketarekin hasiko da. Hasiko gara. Tentsio handiko amaiera izan du Zaldibarko Olazar pilotalekuan. Lehendabiziko partidan Markinarrek aixe irabazi dio Telezamako bikoteari 22 eta bateko emaitzarekin. Egia esan, historio gutxi izan duen partidua, bigarrenean aldiz Lezamak lortu du puntua, nahiko emaitza garbi batekin gainera, hasia lehatua izan arren, gero jakin dute Aimar eta Bitorrek partidua beraien tokira eramaten,
Eta hirugarren partidurako geneukan emozio guztia, eta ez da gutxiagorako izan, partido hasiera nahiko orekatua izan da, gero urdinak Markina Xemeindarra joan dira aurretik tanto batzuren aldearekin, baina Lesamarrak borrokalariak direla erakutsi dute, pare-parean joan dira, ere, amaierako ez dakit, indar gutxirekin edo ailegatu diren eta Josuren inspirazioekin, 22-18ko emaitzarekin Markina Xemeinek eraman du 14 urtean 7. txapela. Bai, eta bueno, txapel horretan nik uste dut danetan Josu Agirremaioak aipatu dago eta Peio Uriuna Barrenetxea onda, eta bueno, gora aipatu du bere lana, eta Markinako pelota eskolan lana, eta bueno. Zalantzari barik, 14 urtean 7 txapel eta 10 final. Bai, eta bueno, oin sari banak eta Sari ekingo diote bai. dekogu. Sari banatzen alde batetik Bizkaiko Foru Aldundiko Carlos Sergio Atxotegi dekogu. Zaldibarko pilota taldetik Enrique Agirrebeitia. Eta bestetik Bizkaiko Eskupelota Federaziotik Bizkaiko Eskerparetako pilotako arduradun den Ander Lezkano eta sextapuntako arduraduna den Aitzol Gaietebeitia. Sariak banatzen ari dira lehendabizi herri txapeldun ordearekin. Aiala eta Adrian Uriarte jaso dute beraien garaikurra, orain Bitior eta Aimar izan dira. Partidu benetan oso nahi egin dute biek ere, bigarren partidu hori. Eta orain nagusi Iñigo Aurtenetxe eta Edorta Bilbao. Final oso ona jokatu dute. Bai, nik uste dute askoz gehiago gatza zala, zeiki, nik uste dute Edorta ez da ondo hasi, baina gero, bueno, nik uste dut bere maila amon dauela. Eta nik uste dut Iñigo be ondo ibili dela. Bere lanaen jau, eta tanto batzuk be politik lortu dauz. Eta lan politik jabe. Bai, aurten Etxebera ere nabarmendu dugu, hainbeste denbora jokatu gabe ibili eta gero halako maila jokatzea, ez da lan erraza eta lortu du. Bai, eta hor Lesamako arduradunetako bat dekogu. Ez da erraza urte bitan finalera heltzi, eta Lesamarrak lortu dabe. Ez gero, ez da bat ere lan erraza. Beti aipatu izan da, ez? Batzuetan maila bateko bikote bat sakrifikatu behar taldea osatzeko eta arazoak izaten direla eta baina talde bi hauek bermatuta dute behintzat talde izakera. Bai. Ikusiko dugu, zurren gurtietan be, bai Lesama eta bai Markina finalien espada, finalan inguruen. Jaso dute Kaetek, Markinako Kaetek lehendabiziko txapel parea, Mikel Egurrolak eta Markel Kalbok, orain Ana Artz eta Jokinak Anartzi Barrosak eta Jokin Alvarezek jaso dute. Gustora asko hartuko dute, 52. Txapelketa honen txapela. Eta taldea osatzen duen 3. bikotea, ikusi berri duguna, Josu Agirremaioa eta Ibar Loza. Aurreko urteko finalen aldean seriotasuna baino mamuak ez dituztela presente izan. Bai, amaitza lortu dabe, naiz eta tentsio handiko partidu izena amaitza lortu dabe, eta hori da garrantzitsuena. Eta nik uste dut,
pelotari askori gustatu izenakun txapel bat, ez? Azkenean Bizkaiko pelota federakuntzak antolatzen dauen txapelketa politenetako badala, politenaz bada, eta txapela etxera eramatie lortu da biela. Hor dekogu Carlos Sergio Atxotegi, Hortxe, Peio. Urion Abarrentxeari txapela moten. Markinaren izenean. Zorionak Markina Xemein. 7. txapela. Merezitako txapela lan handia baten ostean. Bai, eta bueno, garrantzitsu bai, naiz eta azkenengo partiduen, tentsio handiko momentuek egon eta pelotari beuren artien, alkarrenen gana, holan berbetan eta tentsio momentuekin ikusi, oin alkarraz berbetan ikusten dugu eta humore honien. Hor dekogu familia argazkize. Partaide guztien argazki orokorra atera dute orain. Eta gure partetik besterik ez, ederra izan dugu amaiera, finala bete-betea. Zaldibar Gola Sarpiotalakoan beteka daitzela izan dugu. Bai, giro soberoa. Nik ustot frontora etorri dana, lehenengo partidu bizetan igual ezaban asko disfrutoko, baina azkenak merezi izan dauela. Eta gure aldetik besterik ez, eskerrik askaitor. Bai, zeuri gor. Eta zorionak Markinari, zorionak Leztamanire bai, tokatzen zaion aldetik. Eta datorren urtere arte, ondo izan.